Ni askoitiara, peto-petua. Askoitizen eskola junban, kali jolazin, kalia. Gure bizimuru kali itzertzen gizenan, goiztoa etxea horra goiztoa jute ginen, baina ez da kali lan itxe. Handela gorda horien abarketan jarritzen zen, korrun jarritzen, gu hortxe, eta zapetutan da, bizke garbitza da, ibile. Hanak ibile. 6 urtea garri hasi izan gainean, da hantzak agoto, dana. Hankazgola, puntzan dana. Handia abarketan. Dana, hemen goigo kalin, abarketan gizonezko abarketan. Auki bat espezializatea abarketi itxigo, abarketi lazuela esateana, beure. Gero handal teli ipintzen, hemen. Handal gizuen teli ipintzia. Da, herri oso, Gaur ozen herri bezala, ez da industriazko, oin industriazko da zizan. Niz fetxa ezango dizut. 50 aldino, industritzea burrixe zartzen da zizan da, polik, egon agente todo da guzu. Aukera ondixe da, lanik ez daula. Hori da txarra, lanik ez daula. Bat ondixe da, zubila zanteran forjaz. Zubila, beste importanti izan dana, juaristi da, makina herramientakoa, oso ona, oso ondo dari gaina. Ni dugu jardun makina herramientan kooperatiba baten. Urte gizena hor pasan ditun kooperatiba baten. Baina ian destaparizu zen. Berpa eskuelaz. Eskuela itxitxe zen da. Baina itxitxe da. Da komunikazio eskasa egitu, beti eskuelzek. Da eskuelaz. Azizin arte estremenu eta gailegu eta etortzen, euskara. Eskolan proiektu ez dagoen, nire moan proiektu ez dagoen, franko zon, fuerte. Orduan euskari proiektu ez dagoen. Kalin da bai, dan euskari. Elizene, erdera zen beritzete zen. Zan egozak eusuitik, kontu zer Gu askoitara gaurre bai, eskola zitu. Nola kanpo jendia asko dan, lieu itegea. Naztegea da, baina gu askoitara laure egin dutzen txikita, eta zeman batan euskara zitegu. Dana, nik geure uni izuzotan zematen batutan ez da, gure mun zitega. Izan gure geuri itxebela, askoitikua. Eta higo aurra okuten nino zein goen, baina oindan aurra baten filologia abazka eta bestik eta izatea. Gure zago ja, zaile. Askoitzen ikerari izan du. Gure denboan oin ez, baina gu gazti inerare ikerari izan, garantzia hudiz izan du. Paro gizun puertan bizikinen danok. Da, giro hori zagun, da zoze elizkizune baldi mazan, danok herri oso hortxe. Gaur ezin pentsaurein, haurein nola izen zan. Herri oso hortxe, pasan zartute. Kaso hori sortu zan, ezkarrak elizi. Elizi eskubili bat zegoelako eskola sortzeko, elizien anparun ertetzun ikastolik. Elizien babezaki, bestela ez zan montatzik. Zinia, fuolata zinia. Bai, bazen beti, nire moan beti onda zinia. Edibizio horrentxe dezagertu da. Oin etxon dibetik namenatzen diria. Hortxe zan olimpia zin, oso politxe gaina. Zan lokala zora, berreun belau no, baina politxe zan. Oin txiskuta da, kani elizien eskun gani zan, olimpia hori. Olimpia zine bezala etzikon etorkizunik gaitu. Azkenago urte desente ditu Karitazko almazen bezala. Karitazek hori bilidat bere lan egiten. Romeze barrixotan, Marisa eguzu, Martitxe, barrixotako Romezek. Gero agarreu zaten ere, gero epin izan hemen. Beste herrizetan normalik izan hemen proiektu ontzan. Gero epin izan, azira baten bolara hundi beti zentzu, baina gero, azpetxideo, zumarrago, diskoteka handa, elgo berrea eta erten. Herri hau festak bat ontsa pasada, zan duzak. Hori da ferixe. Festak handal mesetan, agostun. Pelota partidu, hori importanti izen da, hemen. Antzeko, orduen programita hori guena, pole. Aldago eta iniz esan, zoze musik eratik diferentik izango baina festak antzeguk. Denda gaurain ez, baina bazaun importantia kooperatiba zatzagona. Todavía ontik egin duten. Betiko denda kontra itxeko, bizket
Errixek sortu zuen kooperatia bat, merkio inguratzeko eta atzeko, fuertia oso, gaur egin daute dauzke, 7-8 sozio dauzke, ondikene. Hor hiltzen asko, hori zen da, herriko dendi hori zen da. Gero, azkenean dut denda pile bat sortu da, eta gana beti ondo. Eta gana beti ondo. Gaur ez delako, pintxuk eta olo, atarramentek ez baina. Nik hasi nintzen den moan, gure horreko etxezen gitzo, junta berna jarrite botileta. Geldik. Berreketan jarru nantxe, botilea horrentzuela. Oin gero hasi zan txikite guta, horrete, hau pote guta, ez dut gero, gu pote guta. Beti onda pike bat, gaur ez, gaurko nirez. Baina beti pike bat onda zain eso, angudala eta ez da bala. Hemen ezan izan da zain eso, Loiola, azpilara garrapointzela dena, berez askutxire tokatzala Loiola. Errekak inen nola izatean fronteria, askutxire tokatzala hori. Espetxera nola jende importante izango den, lortu zen, espetxire izatean da, zain eso. Hori beti onda, hola, bizket, gure denboan, gu gazti ginen, bizkete onda hori, pike hori onda. Gure horreko keixo, gure horreko azarote bilitzen. Alkarri harriketa Loiolan, ibilitzen daude. Gu hori izgen, zartu hain besta inoez, izan dezen hon etxen beltzori. Ematen dala hor kaliste giroko jentie bizizala. Expedition beti liberala izan dira. Kalista gero esaten maten, azpetxak rektoren hona, eta hoxek hatu etxe barruen, eta nahi, besti ez tegoela tengo, eta kanpotik, pini egurre eta zu eman kanpotiken, bestu inda etxia. Handik horra, beltza ezpitxa dira. Ezpila ezo adori da, eta izan maten izangoan. Barrik egin lusek, bat ematik aproximo izan barrik egin bintzi eta ardu eratek itzun egiko eta gurekin ipini. Eliza importantia da, Eliza beti da importantia. Eliza, zenbat egin bosteunde eta izan bat urte eusken. Zenbat egin azmitia dugu. Lehenengo eskutxixe horzan, tontor horzan. San Martin de Irurgi, arzailuz. Hola, nik ezautu dena famoga patrotaino jesuitia. Jesuitia da, baina musikaldetik oso importanti da bai. Gabilondo bai, eskotxara da, bai. Famili hori eskotxara da, gero Donostia funtzionamentik da, behori igual Donostiara izangoa. Igual, eta hitz. Baina eskotxiko familia da hori. Gau, baina etxitxiz eta, hori gero komunikazio guztezko, alago bapuek, eskotxik Donostia Bilbo zabiltzeko, bai mejor, eta hori, baina ez errestasun handi horiek ez. Herri bezalaren azalta handi zen du. Herri bezala eta herriko jendire, bai. Herriko jendire naztun da asko. Gu izen gara eskoitara da kitxo. Baina gero, gallego zala, estremillo zala, zamoran zala, poli. Hoxe, hona zearte, hemen erdetik atxuritzen zen. Gero, dari horrez itzen behar zen dugu, berko. Bizitzeko girotik ene, handu ja. Pano kali bizitzen zen, lasai, ati irikit jotezin. Gaur, ez da guzu hola bizitzik. Gozia pasate hori, nirintzat aporetan gozia. Garra ondoren nint. Alago iztak eixo izan. Gozia, ez zaun da. Ez zaun jateko, gozia, eta zenbat tuberkuloso hiltzan orduan. Zenbat hiltzan, nire etxin bat hiltzan. Nire arrega bat zarena. Bestean eixe, hola esek hildu izan, bolos pelos salbo izan. Bueno, zazo baten abarkete izan zan. Abarketero errixe, zate zigon. El pueblo alpargatero, zate zigon. Oin, bat gelditzala ustet, abarkete itxuna, ez da, behure, zeitz izan,